elkarrizketaren tartea zabalduko dugu gaurkoan ere, eta gurekin daukagu Udalbiltzako presidentea, Javi Azurmendi, ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin, zein da Euskal Herri osoko hautetxeekin osatutako instituzioaren osasuna eta egoera une honetan? Bueno, egia esan da pozik gaude, gaur egun dauzkagu 1.200 inguru hautetzi atxikituta, 1.100 inguru, barkatu, hautetzi atxikituta. Ia 80 partxorgokide dauzkagu, partxorgoaren barruan, eta orain ari gara Ipar Euskal Herriko hainbat udaletan lanketa egiten, baita ere, partxorgoan sartzeko. Orduan, bueno, esan dezakegu, hainbat proiektu ere ditugu martxan, ondo dagoela osasunaren aldetik. 20 urte, igaro dira, sorkuntzatik, zuzendaritza berria ere bertan lanean ari zarete. Zentzu horretan, zentzu dira erronka nagusiak? Erronka nagusiak da, guk uste dugu Udalbiltzak jarraitzen duela izaten eraikuntza nazionalerako tresna oso sendoa. Orduan eraikuntza nazional hori sareen bitartez eta kohesio helburu lurralde ezberdinen arteko eta herri ezberdinen arteko lankidetza sustatzea. Eta horre gutxi gora bera zentratzen dira gaur egun ditugun proiektu gehienak. Eta proiektuaren artean Auspotu herriak bizituz dinamika. Bai, hori da, Auspotu proiektua aurkeztu genuen Donostian, eta nondik dator proiektu hori? Enkargatu genion ikerketa bat gaindegiari ikusteko faktore ezberdinen arabera, bai despopulazioa, bai langabezi tasa, bai zerbitzuetarako irisgarritasuna, zeintzuk ziren eskualdeen datu, eskualdeetan, hainbat eskualdeetan, Euskal Herriko eskualde ezberdinetan, eta ikusi genituen, eskualde batzuetan datuak benetan kezkagarriak zirela. Orduan, ikerketa horietatik abiatuta, aukeratu genituen hainbat eskualde proiektu hau abian jartzeko. Eskualde horiek dira Pirineo kontinentala, Nafarroa eta Zuberoa zuzen ere, gero baitare Nafarroan aurre Pirineoa, Erronkari, Zaraitzu, Zangotzaldea, eta hortik Nafarroako erdigunea, Tafaialdea, Izarbeibar, Lizarraldea, Arabako mendialdea, Aranak, Trebinu, eta gero Bizkaian enkarterrietan. Hor ikusi genituen eskualde horietan daturik kezkagarrienetarikoak. Eskualde horiek usten ari dira. Hori da, bai. Eta ez da bakarrik despopulazioa. Baita ere langabezi tasa, hau da, jendeak joaten da ezin duelako bertan lan egin, eta gero baita ere zerbitzuetarako irisgarritasuna. Eta horri aurre egiteko zintzu dira neurriak edo dinamika honen edo proposamen honen ardatz nagusiak? Guk arazo hau, arazo nazionaltzat jotzen genuen, orduan irtenbide nazionala ematen saiatu gara. Eskualde hauek marrazten dute Euskal Herriko irria, nola baita esateko, eta proiektuaren helburua da pizkanaka itzaltzen ari den sugar hori eremu hauetan berpistea, hortik Auspotu proiektuaren logoa. Eta guk egin dugun apostua izan da ekonomia sozial eraldatzailearen aldeko apostua. Udalbiltzan bete-betean partekatzen ditugu ekonomia sozial eraldatzailearen ezaugarriak eta ekonomia sozial eraldatzailearen filosofia. Azteko jendea jartzen duelako balioan, pertsona jartzen ditu balioan, ez kapitala, baita ere egitura demokratikoa eta horizontala da, baita ere sortzen diren produktuak edo zerbitzuak da behar batzuk asetzeko eta alderantziz, hau da, ez dira sortzen beharrak produktu edo zerbitzu batzuk saltzeko. Orduan, ezaugarri horiekin bate ginen, eta asmoa zen, gure asmoa da, eskualde horietan laguntzea garatzen ekonomia sozial eraldatzailean oinarritutako proiektuen sorrera. Hori da helburu nagusia, bai. Bai, gainera lanlerroen artean aipatutako Auspoturekin batera hurbiltzen, lurgida eta hartu eman. Zertan datza bakoitzak? Bai, hurbiltzen da saretze proiektu bat, hortik proiektuen inguruan eta baita ere
aman komunean dituzten ezaugarri kulturalengatik edo historia ezaugarriengatik harremanak sustatzen dira Euskal Herriko herri ezberdinen artean. Adibidez, gaur egun daukagu oso harreman potentea Euskal Herriko 4 uharteen artean, 4 uharte herrien artean, ibilbide bat diseinatzen ari da, egin aldena bai bizikletaz, bai oinez, bai zaldiz, ibilbide horretako informazio guztia jasotzen ari da, eta osatzen ari dira informazio triptiko batzuk. Hori da bat esate baterako, baina historiaren loturarekin egin dira baita ere, adibidez, Asteasu eta Sartagudaren arteko harremanak, edo Sara Taunekin ere ari gara proiektu batzuk garatzen haien herrien arteko harremanak sendotzeko, batez ere lehenengo sektoreari begira eta ekoizpenari begira. Eta gero gainera, 4 uharteen kasuan sartuko dugu, aipatu duzun beste proiektu batean dela Lurgida. Lurgida da gida turistiko bat, baina saiatu gara beste gida turistikoek jasotzen ez dituzten ezaugarriak sartzen. Adibidez, garrantzi handia eman zaio ondarin materialari. Orduan jasoko dira Euskal Herriko ondarein material ezberdinak gida horretan ikusi ahal izateko. Ondarearen lana egin da Labritekin, haiek egin dute azterketa bat, irizpideen, nazioarteko irizpideen arabera hautatu dira. Eta gero baita ere, gida horrek daukan beste berezitasun bat da, jasoko, horre hitz egin da, hainbat ekoizlerekin, eta ari gara lantzen aukera, autokarabanekin eta kanperrekin lo egin ahal izateko ekoizleen soroetan edo etxaldeetan. Zergatik, uste genuelako, Euskal Herrira kanpotik zetorren jende guztia eta baita ere barne turismoa egiten zenean oso garrantzitsua zela bertako produktuak ezagutzea eta bertako ekoizleak ezagutzea. Eta bide batez, ematen dio aukera ekoizleei beren produktuak eta ezagutarazteko eta baita ere saltzeko. Orduan hori da, daukan beste ezaugarri berezi bat. Eta gero horretaz aparte, eukiko ditu ibilbide ezberdinak, gai batzuei lotuta, adibidez, pilotaren ibilbidea, ardogintzaren ibilbidea, baita ere oianetik basora, dauzka hainbat ibilbidea, transhumantzia, gai batekin lotuta, Euskal Herriko herrialde ezberdinak zeharkatzen dituztenak. Ekoizleak aipatu dituzu eta ari gara proiektu hauen inguruan, proiektu hauek partekatzen ari zarete bestelako eragile batzuekin, gaindegia aipatu zu, ekonomiara aldatzailearen kasuan olatuko ekoizleekin, da proiektu hauek aurrera eramateko ezinbestekoa da sinergiak eraikitzea. Bai, hori da. Adibidez, Auspoturen kasuan ari gara lanean Olatukopekin eta COP57rekin. Izan ere, hasieran aipatutako Auspotu proiektu honek bi izango nagusi ditu, alde batetik laguntza teknikoa, orduan horretarako Olatukopek eskainiko ditu formakuntza saio batzuk, konkretuki 6 formakuntza saio dira. Proiektu ekonomia sozial eraldatzailean proiektu bat martxan jarri nahi dutenen pertsonak ahalduntzeko eta baita ere beren proiektuak martxan jartzen laguntzeko. Gero horren ostean egingo da saio bateratu bat, non ja jende guztia elkartu alden, eta esperientzia, kezkak eta bar partekatu. Eta baita ere bide lagun bat jarriko zaie proiektua martxan jartzen laguntzeko. Bigarren zangoa izango litzateke babes finantzieroa, hori lotu dugu COP57rekin, eta hor, ideia da banka etikoan oinarrituta kreditoak emateko aukera eskaintzea proiektu hori martxan jarri nahi duten pertsonentzat. Horretarako bai udalbiltzak eta bai COP57 jarri ditugu funtsa ezberdinak, eta hortik 250.000, 300.000 arteko kreditua eman izango dugu proiektu horiek aurrera eramateko. Saio partekatu horrek data dauka? Bai, lehenengoa hasiko da Garesen, ostiral honetan, otsailaren 7an, gero otsailaren 14an joaten da Arabara, Trebiñura, gero salto bat egiten du, ostiraletan egiten da normalean, gero badoa Pirineo aurrera, otsailaren 28an, eta gero ja enkarterrietara martxoaren 28an.
eta Isuran egingo da azken saioa, baina Isuran oraindik gaude pixka bat zainz, Ipar Euskal Herriko udal hauteskundeak daude, eta pixka bat ja udalak eratuta daudenean hasiko gara hor, ari gara ja lanketa egiten, eragile ezberdinekin eta ekoizle ezberdinekin eta bar, baina azkenengo saioa egingo da hor ja hauteskundeak pasata eta udalak eratuta. Ari gara, krisi demografikoaz, izan ere, ez da soilik despoblazioa, baizik eta jaiotze tasa ere oso bajua da Euskal Herrian, eta bereziki ari gara lurralde kohesioaz eta antolaketaz, ezagutzaz, izan ere, sarri ematen ez den errealidade bada, batetik administrazioen antolaketagatik edo mugaren kasuarengatik, eta zentzu horretan aipatutako proiektu guzti horiek bilatzen dute oliostatze eta kohesio lan hori ahalbidetzea, ez? Hori da, bai, gure helbururen nagusietariko bat, aipatu dugunez eraikuntza nazionala, azkenean, da kohesioa Euskal Herriko lurralde eta herri ezberdinen artean. Horretarako ildo nagusia lankidetza da, eta elkar ezagutza ondo esan duzun bezala. Bai herrien artean, bai herrialden artean, egia da, zatiketa administratiboagatik harreman asko galdu direla lurralde ezberdinen artean. Eta gure asmoa da, lankidetza eta harreman horiek, bai jendearen artean, bai ekonomikoak, bai gizarte mailakoak sustatzea. Lankidetza hori sustatzea, elkar ezagutza hori sustatzea, saretzea sustatzea, eta horren bitartez kohesioa lortu nolabait. Bai, horrekin batera, hainbat proiektu hauetako ardatze eta batetik ekonomia eraldatzailea eta bestetik adibidez landa eremuak eta aipatu ditugu. Bigarren eta hirugarren sektorera begirako proiektuak garatzeko asmorik bai, gidarena hor kokatzen da, baina aurrera begira, jakitun ere, udalerrien eta lurralde kohesioari dagokionean, digitalizazioa badala erronka nagusietako bat, eta bestelako elementuak eguneroko bizitzarekin lotutakoak. Bai, adibidez, hurbiltzen aipatu dugu Sara eta Taunen arteko harremana, horre ari gara baita ere aplikazio bat garatzen, Sara Taun izenekoa, eta bere helburua da ekoizleen produktuak, bai Sarakoak eta bai Taungoak, horre eskuragarri egoteak, bertoko konsumitzaileek ekoizleen gana joal izateko, eta bai, horretaz aparte, etorkizunean aterako dira Lurgida eta Saratonez aparte proiektu gehiago arlo digitalean, zalantzarik gabe, bai. Ari gara, une oro gertutasunaz, eta hautetxiek zehozer irudikatu edo kunplitu behar baldin baduzue, gertukoak izatea, herritarrentzat, eta azkenean hori bera ere islatzea proiektuetan, udalbiltzaren proiektuetan. Hori da, bai, azkenean udalak dira herritarrengatik gertuen dagoen administrazio publikoa, kontaktu zuzena daukagu herri gehienetan herritarrekin, harremana zuzena, eskuragarri dagoen entitate bada, eta askotan herritarren erreferentzia nagusia, gauza askotarako udaletara jotzen dute. Orduan, hautetzion papera eta udalen papera funtsezkoa da. Baita ere bestelako hildoetan, adibidez ikusi izan dugu baita ere herri katalanetan ze garrantzia duten hautetziek. Orduan, zentzu horretan, udalbiltzaren papera hautetzien bitartez, udalerri ezberdinetan egin alden lana, lankidetza horretan, saretze horretan eta kohesio horretan oso garrantzitsutzat jotzen dugu bai. Bai, eta bada, udalbiltzaren indargune bat, aipatu bezala, eta horrela abiatu dira proiektu horiek. Aldiz, ahulgune bezala, interpretatu daiteke, adibidez bereziki eremu urbanoetan bizi diren hainbat herritarrentzat urrun geratzen den instituzio bat izatea. Bai, eremu urbanoan, egia da udalbiltza urrun geratzen dela, eta ez bakarrik eremu urbanoan. Bai egia dela, hautetziekin daukagula harremana udalekin eta bar, baina gure erronketariko bat gizarteratzea, egiten ditugun proiektuak gizarteratzea da. Oso zaila da, askotan udalen partetik ere kostatzen zaigu gizarteratzea egiten diren proiektuak, eta orduan udalbiltza geratzen da pixka bat horre ente batean, askotan ez dela oso erraza jendearen gana heltzea.
Horretarako tresna ezberdinak erabiltzen ari gara, bai sare sozialak, bai eta saiatu gara gainera sare sozialen maiztasuna hor argitalpen maiztasuna eta hori arintzen. Baita ere boletin bat atera berri dugu, justo orain urtarrilaren amaieran bidali dugu lehenengo zenbakia. Boletin hori heltzen da batez ere atxikita dauden hautetzien gana, edo harremana daukagun beste eragile eta erakundeen gana, baina bai jarriko dugula webgunean aukera, oraindik ez dago, nahi duenak harpidetzeko boletin horretara, eta asmoa da etorkizunean boletin hori ere nahi duten herritarrek irakurri ahal izatea. Orduan hor egiten ari gara apostu komunikatibo garrantzitsu bat gizarteratzeko proiektuak eta herritarrengana heltzeko. Egia esan da, adibidez auspotu bezalako proiektu batek bai eduki dituela, eduki duela nahiko edapena eta jartzuna azken garai honetan, batez ere garatuko den eskualdetan hori hartu behar da. Adibidez Bilbo handi batean edo Iruñerri batean agian ez da ezaguna. Baina bai egia dela oihartzun dezente edukitzen ari dela. Orduan hori da hemendik aurrera erronketariko bat bai. Bai, eta bestelako instituzioekin daukazuen harremana nolakoa da, udaletxeekin imaginatzen dut handiagoa izango dela, aldundi batzuekin, adibidez Jaurlaritzarekin, Nafarroako Gobernu Berriarekin edo Ipar Euskal Herriko Lurralde Elkargoarekin, zenolako harremana mantentzen duzue? Esaten duzun bezala, gure harreman nagusiak udalekin dira, hori zalantzarik gabe. Gero baita ere daukagu urtez urte, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin daukagu harreman nahiko jarraia, izan ere urtez urte sinatzen dugu lankidetza hitzarmen bat beraiekin, eta aurten ere sinatuko dugu, egon ginen orain dela gutxi Eider Mendozarekin batxatuta, Eider Mendoza gobernantza diputatua da. Eta bai egia dela, gure aldetik saiatzen garela harreman nahiko fluidoak izaten bestelako instituzioekin. Beti ez da erraza, udalbiltzaren esanguragatik edo udalbiltzak, baina bai gure aldetik horre aleginak egiten ari gara. Izan ere, orain dela pare bat urte, egon ginen baita ere lehendakaritzarekin batzartuta, bai Eusko Jaurlaritzarekin, baita ere bestelako Foru Aldundiarekin, Arabako Foru Aldundiarekin, Bizkaiko Foru Aldundiarekin, Nafarroako Gobernuarekin ere bai, eta egia esan da Ipar Elkargoarekin bai dagoela harreman nahiko naturala, batez ere Ipar Elkargoaren, Ipar Euskal Herriko Hiri Elkargoaren egituragatik eta naturagatik udagintzari begira ere oso eratuta dagoelako, orduan beraiekin bai daukagula harreman naturalago bat, bai hor dauden hainbat kideekin, eta baita ere Jan Rene Etxegarekin egin ditugu batzar ezberdinak, eta berarekin ere badaukagu harremana bai. Bai, eta horrek erraztu egiten duen mugaz gaindiko proiektuak albidetzea. Bai, zalantzarik gabe. Horrek dauken garrantziarekin. Bai, hori da, bai. Izan ere, adibidez Lurgidarako, erakutsi ziguten haien interesa, eta prest zeuden gurekin elkarlana egiteko. Berez Lurgida haien proposamen batetik atera zen, haiek zeukaten arazo bat, eta turismo aldean Ipar Euskal Herrira joaten zen jendea Frantziar estatuan kokatzen zuela, eta gero joaten zen edo Bernera, edo Pora, edo Bordelera, eta arduan haiek nahi zuten sustatu Euskal Herriko barne turismoa. Eta abia puntu horretatik sortu zen Lurgidaren ideia. Bai, eta aldiz, beste batzuekin egin zailagoa da, eta paradogikoa dirudien arren, ez? Adibidez, zen nolako harremana daukazue udalekin, gustatuko litzaizueke komunikazio fluidoago bat izatea? Bai, egia esan da, eudelekin daukagu harreman zuzena esan daitekena, bai adibidez egin genuenean batzar orokorrera gonbidatu genuen eudel, naiz eta ezin zen inoretorri, beraiekin daukagu harremana behar denean hitz egiten dugu, baina ez dago guri gustatuko litzaiguken harreman estuago bat lankidetzarako. Jende askok uste du udalbiltza eta udel direla kompetentzia edo kontrajarriak, baina ez dauka zer ikusirik. Osagarriak gara udelek, bai hori da. UEMA bezala edo beste udal entitate bat bezala. Bakoitza dauka bere papera, bakoitza dauka bere funtzioak, eta guztion artean osagarriak gara. Eudelek dituen funtzio eta paper batzuk udalbiltzak ez dauzka, eta ez ditukiko, eta alderantziz ere bai. Orduan, bai hor
baina, bueno, bai gustatuko litzaigukela zentzu horretan elkarlana handiago izatea, bai. Eta beste esperientzia batzuetatik ikasi duzue, Kataluniako Amirekin egon zarete, eta lehen ere, nabarmendu duzu zenolako garrantzia izan duten hautetsiek Kataluniako prozesu independentistan. Bai, Amirekin daukagu oso harreman estua, hor bai, normalean, Euskal Herrira etorri dira udalbiltzak gonbidatuta hainbat alditan, Ami ere azken finean udale elkartea da, orduan nahiko antzekoa gara, baita ere ezaugarrien aldetik, eta gero baita ere udalbiltzatik joan gara herri katalanetara, Amik gonbidatuta hainbat alditan, diada kasu edo egin duten jardunaldi diren batean, beraiekin bai elkarlana nahiko ateratzen saiatu gara noizbait proiektu amankomunen bat, orduan beraiekin bai daukagula harreman estua eta jari da bai. Eta etorkizunean nazioarteko beste esperientziaren bat ikusteko eta bertatik ikasteko asmorik agendan Eskoziako kasua ere hor dago, Irlanda, Gales, hor norbait beste bizipen batzuetatik eta antolaketa ereduetatik ikasteko. Bai, jakina, kontua da, Amiren kasua harreman estua da, udalgintzarekin daukan berezitasunagatik. Ez dugu ezagutu antzeko elkarteak beste herri horietan. Bestela jakina gure asmoa izango litzatekela beraiekin elkarlana aukitzea eta lankidetzak. Bai egia dela, udalgintzaren erronketariko bat dela udalgintzaren bitartez eraikuntza nazionala hori sustatzea eta udalgintzan proiektu eraldatzaileak sustatzea eta horien bitartez udalerrien arteko eta herritarren arteko saretze hori nagusitzea. Orduan, zentzu horretan, bai hasi nahi dugula ikuskatzen nazioartean udalgintzan ematen diren proiektu eraldatzaile ezberdinak. Referentzia bezala, Transformative Cities izan daiteke, guretzat referentziasko proiektu bat, eta etorkizunean baliteke beraiekin ere elkarlanean egotea, edo hortik hildo horretan doazen hainbat proiektu bai ikuskatzen ari garela. Eraikuntza nazionala ari gara, justuki, behar bada, kontzientzia nazionala bere, ez dakite fase hotz batean dagoen, baina egia da, ez dagoela, beste garai batzuetan bezain sendo, alde batetik aukera bat da, nolabait ez, parametro berri batzuetan garatzeko, baina bestetik imaginatze dut ere, lehen aipatutakoan bat arrazoiengatik ere, zailtzen duela eguneroko lan hori, ez? Bai, egia da, ez dakitea hotzago dagoen edo ez, baina bai aldatu dela, pixka bat, herri sentimendua nola bizitzen genuen orain dela urte batzuetatik ona, gizartean aldatu da eta nabaria da. Nire percepzio pertsonala, maila pertsonalean, bai esango nuke ostu dela. Eta hor, ez dakitu udalbiltzak egin behar duen, baina hor lanketa sakona egin behar da berriz herri sentimendu hori berpisteko eta herri pertenentzia hori berpisteko. Bestela, beste estrategia askok galtzen dutelako ere, zentzua herri sentimendu hori galdu eskero. Orduan hor, udalbiltzak egin behar du lan garrantzitsua, gure eremuan, baina argi dago maila politikoan ere lankidetza egin behar dela Euskal Herrigintzan eta herri sentimendu hori berrindartzeko, zen iritzi pertsonalean esan duzun bezala bai ostu dela. Eta nabaria da gizartean, nabaria da kaletik ibiltzean detai askotan. Hausnarketa horrekin geratzen gara, Javi Zurmendi, mila esker, plazer bat. Mila esker zuei gonbidapenagatik, plazerra nira. Eta horatu, gurean gaur albistegi zerbitzuetan eta gakoak saioan informazioa eta analizia eskura izango duzuela eta nola ez Hamaika Telebistaren webunean hamaika.eusen eta gure etxearen Twitter, Facebook, Instagram eta YouTubeko profiletan gure partetik. Besterik ez, gabon pasa eta besarkada bat.